Bueno, matau Polo Nortera noia baina, no, fatal. Gajumien ez nire lehenko etxeraino, porque Alicia dago gaixorik. Ikusi zelako erraldoi guaixa. Ikusi zegona zuek. Qué buen outfit. Hola zuek, moduz, bueno, Gabon. Nago grabatzeko super gutxi, porque es que no me da la vida. Bueno, ez dakit enfokatzen dan. Nagoela super gutxi grabatzen, eta nahi notuen erakutzi, porque es que es heavy. Zela daukaten maixa. Nire logelako maixa. Que viene siendo... Es que maten dozta lotzia. Bueno, lehenengo, esatia mikroberrixa. Bueno, ez daukat mikroberrixa, daukat soporte berrixa, porque oinarte neukan esta cosa con celo. Lehenengo gunean, a ver... Bueno, desenfokatzen basati jakin dala horregaitxek. Eta oin, eldogat olako bi gauza, a ver... Bueno... Olako bi, eta oin dekot bat jarrita, eta ya parece una cámara como que más profesional. Eta maixa viene siendo esta. Oso normala betzatzen gatzue esta mesa. Egunon, Gasteiztik, ematen dugu garela Polo Nortian. Jatzue ikusten, esta gentuza. Kriston dut eitzen. Oie maizu jantzi belarretxakoak. Gasteiz, goizeko. A ver, eta bestia gainean. Ezin da, jazta eta lau zurbitu zuritxa. Ona dago. Hola zuek, egunon, ze moduz. Bueno, egunon ez ja, guardion. Beitu gaur jantzi dut, Euskal Herrian Euskarazeko kamisetia, dala superpolitxa, eta lixoi eta maili erosi dutzet iguala. Eta jantzi biot, egin ditxuten belarritxako larroz honek, eski a ber, eski ez dienfoko behar. Honek, porque no sé, queda bien. Eta, the question is, bueno, aparte de ir de gatela hemen, mastodonte hau, nire lengu zina lixek daukala gerripea. Eta goneiz biogun bera zaintzen. Y aquí la señora pues no se encuentra, lo que viene siendo muy bien. Orduan, procedemos a hacer test COVID, gripe A, B y todo lo que sea. Hemen dauko, el test COVID, SARS-CoV and influenza AB. Segai txikitxo baten komunian, pues yo que sí. Será la manía de, ay, contagio tan hago. Bueno, resulta igual la instrukzioak irakurtzen, hemen jartzen dut unian. No le voy a dar, así que vamos a hacerlo. Bueno, nada, que nos quedamos, a ver, es que se va a argichar, nos quedamos tranquiles, negativo izan naiz. Nada, oin bazkaldu, preparau pixkat, eta dorustira, daukogu bilera, klakekua. Bueno, zuek, eske, gero ez da gorrixo badago. Da, konjunto jutiko. Beitu dago hor goixa, bueno, ez duzu ikusiko. Uso bat, eta intzanik esan daudala bera, literal. Ontxe usua, en cuestión. Ni. En la vida. Tamen gare jendean zain. Bueno, zuek, etorri garratzatera, eta da Jontxu. La sudas, bueno, que va, tío. Eta gabiz, que va pajaten, o sea, behitu konpara horrezinuak. Inkeriba. Jontxu da uniko lagun bat, bizidan a Belgikan, eta vuelta bindala. En todo su esplendor. Ez dut uste eser rentzungo danik. Egunon, bueno, gaur larun bata da, abenduako 23, atzo Santa Masetan egon ginen, errezaten, gero bulto ginen Bergarara, eta hori, eta ontset dia, amarterriak, 28, eta gozaldun biot. Baina gozaldu horretik erakutzi betzuet truko bat, nik daukatena, bueno, sinceramente TikToken ikusi naban. Hori, kostatzen bajatu loitxia, ipintzia edo botatzia oera, en plan, esencia de lavanda. De cuestión es, nik ez daukat como tal sprayan, daukatena da, pote hau, dala de Quimera Biocosmetics. A ver. Bueno, intapiak endugat. Eta lagatzen dut hau mesillan, zabalik, eta itzen dut asko sobetolo, en plan, loa hartzeko, pues pila bat laguntzen da. Eta hori, trukito. Eta ontxo gozaltzera un té negro con chocolate dagoela super ona. Eta unos tostaditas de aguacate. Así, sencillito. Eta gaur zipen eguna da, así que zorionak ziup.
Eta akordau ekartzen espanetakoa, que siempre se te olvida, amiga. Hola, zue, gabon, ze moduz. Bueno, batzutan emate gusta como kreston lotzian grabatzia, holan. Baina gero esatot, eske, ni benetan olakoa naiz, jazta. Bueno, dian gabeko amarterdiak pasa edo hola. Momentuako geta iru, indot ja night routine, orgaitxik me brilla la cara más que yo que sé qué, porque betat konturna de ojos gerra napi honendako zehose. Aceite errizino betietan eta zejetan. Eta importantiena, eta da hemen baserritxar jantzixa. Evidentemente plantxo gabe dago, hau neretian alkondaria da. Así que bueno, bihar egun luzia da, kamarigatarakot, dana retrata adulta geratuko da. Espero eta akordatzia grabatiaz, porque gero se me olvida. Ertetzen eskalera motibatzen naiz eta se me olvida. Baina bueno, hori ya, deskantza honbia da, biharko redi egoteko. Eta prestauek bebai bihar gaberako erropia. Que no sé yo, que me voy a poner. Hola, zuek egunon, bueno, ja jantzi naiz, baserritxar jantzixakin. Nahiko cute, makia hoi naiz. Sin más basic. Eta, segal mastodonte, saiatu naiz tapatzen, pero no. Eta hori ban noia, dokatela bien de cosas, itxeko. Hartu de tripodia, bueno, ontxerak utxeko tuet dana. Hola zuek, ze moduz, bueno, ja irten kalera, ez dakitxo zintungan, porque hemen jende hau dago kantatzen a muerte, eta hori, arranok gare lehenengo tragua, eta laster goia sargazki xataratzera eta kantuan itxera. Hola zuek, lauperriot! Beite zuek, hau da nire lehen guzina. Hola zuek, hola zuek! Duda persona importantiena. Vale, zuek, dauko arazo bat. Hola. Maietan egare eta galdu inga. Ez dakegun eta galdu inga, ose agarre pixa bakarrik desangeladas. Desangeladas, ez da igual. Bez, boskaltzera, non baitxera, berrundare.